Kaixo, Raquel Pascual naiz, Tolosaldea eskolako informatika alorreko irakaslea. Bideo honetan azalduko dugu gai baten inguruko aurrebaluazioa egiteko erabiltzen dudan metodoa. Lehenengo eta behin kokatuko dugu jarduera hau edo ekintza hau ze gaiarekin egingo dudan. Sare informatika sistemen administrazio zikloko hardware moduloan ondorengo hiru gaitasun hau lantzen ditut. Lehenengo gaitasuna bezero periferiko zein hardware espezifikoak administratzen ditu eta konfiguratzen ditu. Bigarren gaitasuna software eta utilitateak instalatu eta erabiltzen ditu. Hirugarren gaitasuna datu prozesatzeko zentzu bateko hardware espezifiko zein bezeroena ezarri, mantendu eta konpontzen du. Gaitasun bakoitza lantzeko gai batzuk ikusten ditugu. Eta gai horiek kokatu egiten dira erronka baten. Kasu honetan, lehenengo erronkan kokatuko gea, lehenengo erronka da bulego tekniko baten sareko ezarpena, eta baita ere gai hau egongo da lehenengo gaitasuna lantzeko, egongo da prestatuta gaitasun hori lantzeko. Bezero periferiko zein hardware espezifikoak administratzen ditu eta konfiguratzen ditu. Gaitasun hau lan egiten dugu hiru gaien bitartez. Gure ekintza kokatuko dugu lehenengo gaian, ekipoen osagaiak ezagutzen. Horretarako bideo montatuko dugu. Hau da nire ikasgelako ikastaroa, hardware oinarriak, eta hau da erabiliko dugun tresna edo baliabidea, dela konsulta bat. Hemen daukagu gure gaia, ekipoen osagaiak ezagutzen, lehenengo erronkan parte bada, eta ikusten baldin badegu konsulta hauetan ahaldet jarri ze elementuk ezagutzen ditudan eta zeintzuk ez. Gorde egiten dut eta horrela nire irakasle bezala ahaldet ikusi ikasle bakoitzak ze elementu ezagunak dauzkaten eta zeintzuk ez. Goi mailan ikasle batzuk erdi mailatik datoz. Orduan gerta daiteke hainbat ikasle agirienak aian markatuta izatea. Beste ikasle batzuk batxilergotik datoz eta horiek aldiz elementu gutxiago edukiko dituzte markatuta. Kontsulta mota hori bai gaien aurre ezagutzak zeintzuk diran jakiteko baliogarria egiten baldin bazait, baita ere kontsulta berdina erabiltzen dut gaitasun bakoitzeko. Gaitasun horren elementu zerrendan hasieran beraiek markatuko dituzte ze elementuk ezagutzen dituzte eta zeintzuk ez, eta jarduera hau edo kontsulta hau nola behin eta berriz aldeun egin edo bete, jungo gara ikusten ikasleen evoluzioa. Honekin bukatutzat ematen dut gai hau edo bideo hau, mila esker, hurrengoan.